esango nuke listo. Vale, listo. Hasi da. Eta entzuten da. Ez dakit entzuten den. Zeren pikutara juntzait. Ai, amatxo maitia. Prozesuak. OBS. Eta Firefox, esango nuke, ondo dijoala. Mesedez. Uste dut ondo kargatzen ari dela. Baina ez dakit entzuten den. Ez dakit nire ahotsa entzuten den. Kaixo, kaixo, nire ahotsa entzuten da. Dirudienez, ez. Bat, bi. Vista preliminar stream. Horrela. Mai gaineko audio, ez da entzuten. Bai, entzuten da. Behanik ikusten dudana. Ez dut entzuten Twitch TV. Ez dut entzuten. Ez dakit zergatik ez dudan entzuten. Igual audio duplikatuko zait oraintxe bertan. Buatxal, ze motel kargatzen didan. Internet. Haize ona, zitalko eta norbait dozte. Buatxal, ze motel doak idan ordenagailua. Ea orain, dijoan, ea nere hau entzuten dudan. Mesedez, kargatu. Eta hori. Zazpireun pera nagola, Mango dut kargatzeko askoz gutxigo. Zen behintzat ez dut. Oso arrara da, zen printzipioz dena haukat ondo jarria. Baina ez dut entzuten. Nere audioa ez dut entzuten.
nik nire burua entzuten dut, baina ikusten saiatzen ari banaiz, ez dut entzuten. A ber. Saiatu naiz beste toki batzetik sartzen. Twitch. A ver. Barra. Ez dakit entzuten zaidan, edo ez zaidan entzuten. Berriro ere, volumena altu daukat. Bai, entzuten da, perfect. Perfect, ez dut entzuten nik, ez dakit zergatik. Ocultar reproductor. Orain gauza, hemen zela gaitzen, nora jo, edo zer egin. Full ether kakazarra. Ether hirurogeita lau. Skyway utziz Dalton eta txalak sortutakoa. Power tab. Zer da? Hemen etxe batzuekin topatu ginen. Zer zen? Ez egin erajo. Terrakei, hau izango da itzultzeko. Esto, pero no. Ezkile borrokatuak. Txala. Eso horitzen una bombardura ez zerraz. Bera mota guztrik moda. Zora nola etorri nintzen, ona. Eta zer egin barut, horrein. Eta zergatik daude nire lagunak manga motzetan. Hemen bolta gauzer da. Vale, una etorri gintezkeia da.
dakit ona etorri nintekeen. Eso no. Ahora hijo. Airea, sua eta ura. Igual beste orden baten. Airea, ura, sua. Zirudi. Zer da? Herbaldi crystals. Ura, sua, haizea. Badakigu bat non dagoen, igual hori da altxa behar dena. Talde honetatik, sua, haizea, ura. Baina ez dirudi honek izerri duenik. Ez dakit ze kombinazio gelditzen zeran. Ura, haizea eta sua dela. Hori da. Azkena gelditzen zitzaidan kombinazioa, justo azkena. Bizitza guztia nuakin eta nuakin amaitzen da. Guru of Reason is going to challenge me? Yes. Pilo bat kendu diot, baina... Baser espin... Eta agur. Zure zer zaintzen.
ura oso beran da. Eta benetan Maximo kentzen dute. Edo ez bat bakarrik kentzen dute. Igual behen erasoarekin Uzi Punch. Uzi pakean beste mailita bat, Speed Tab. Eskerrik asko nu. Hemen ez dago beste zer. Vale. Hemen ez dago ja. Zer junintake beste aldera. Honek bera gehizen hau. Eta honek beste aldera nolama, baina Zagin dio, hemen oso ongi etorria nahi zen. Kautxarre. Uste dut hemen berdina gertatzen dela. Ura. Sua. Eta besteren bat egon behar du, izango dena. Haizea. Baina hori ez da. Izan leike. Batu ditut ordenean. Sua. Ura. Haizea. Ez da ere. Ura, haizea, sua. Haizea sua. Pam. Strange Red Rock. Gauza. Barra egin didate. Black Rock Inside. Izango da Black Rock hori. Zengo dut aurrera jo. Hau. Uncanny Powers. Profeta etorri baldin bada, igual bere aurka borrokatu behar dut. Sabes, claro, hiru profeten bila etorri naiz. Hemen, esango nuke ez dagoela ezer, ez? Horrela ezin nintzen jaitsi, uste dut. Ez behintzat hemendik.
Oza, hemen ez naizela ongi etorria. Nus Scratch Point. Hemen? Esaten ez dit bazten uzten. Mammon Machine. Baina ez dago ezer. Zaila bera jetxi dute. Eta imaginatzen dut ez dela inorra gongo ez da ere. Ai, gure Mammon Machine. Ez dut uste inor dagoenik hemen. Gordetzen uzten dit. Ez diat ezer esaten, nu hauek. Hauek? Dalton. Va a ser uno. Zipuntxo hori ere probatu beharko dugu. Hirurehun lead. Miss. A ver. Max Ciclone. Asko jaiotzen badugu bere aurka ez digu ezer balioko. Rocket Roll. Eta gura bin. A ver, Spinkatek zenbat entzen dira. Zer gertatu ziren, Miss. Edo faiatzen dugu.
Horrek asko kentzen du, baina ez dira ematen. Bat ere ez diogo. H perdía. Bim. No, en serio, jarria. Zaira. Eskapu iten du. Eskapu iten du. Bazpa. Gastatu txorakeritan, baina hemen erabili dezaket shelter bat guztiz rekuperatzeko. Gorde. Eta horra jetxi. Mira, Ocean Palace. Oso musikota. Mune. Mune gure laguna. Masa Mune. Bueno. Ikusten zertaz egina duzten hauek. Ostra, utzi puntxeko horrek kentzen du kriston etxagai. Normal jotzea beto da. Marmilla hertzio. Boom.
Ion Suit. Defentsibo da. Nekez dio igotzen, geizten dio. Meso mail igotzen dio. Ze guai da un eskeleto moduko hori. Osea, gargola moduko hori. Horrek zesan edo. Blue Scout eta Mage. Marley 201. Horrela baiken du dira. Etxera. Star Sword. Está bastante rueda, Allá va. La su candidata va. Jin eta Barrios. Muscle Fusion. Beste toki ezberdin batetik etorri naiz? Berdina da. Ba, hori etxera diko. Eta magia hori nahikoa tikuta bidaltzen. Vale, urdina dira. Lens triple ez dakit zartzen hori. Izotzak, Suarekin. Ahora Bim. Y ahí da,
da lau. Nezia hasi eta katuko naute. Berriz ez, mesedez. Bai... Nola bintzat irango du. Venga. Se ha escogido el hito. Shockwave. Bi era suspendida, pam. Ez du zertarako bale izan. Nola zitzen du? Berdina? Berdina, dirudi. Heroikoa da. Hola, bai. Bizitza gutxi daukate, baina resistentzia pilo bat. Ez dauka ezer ez, ezin du egin. Igual kendu diote... Zerbait dauka gainean, igual kendu diote hitz egiteko boterea edo. Baina... Magia egiteko boterea edo. Hor dago.
puntsek asko kentzen du. Sonic Arrow. Hau izango da honentzako. Bastante igotzen du. Beste zerbait ireki da. Vamos para non. Honek uste dut urdinak atzen dela. Hemen ezin ez mugiz ez dut inondik atera. Ez dirudi. Pikutara. Oso gutxik entzutu ezak izan bizitza dauka 5 eur igual. Gutxi go, 3 eur. Albotijun nintzake? Ez ziut albotijun, baina ze kurioso, motela odijoa. Ezta ere. Ah, bai. Demon Hit. Ze izango da Demon Hit hori. First hit for MG enemies. Magia? Mira, non zegoen sekretua. Hemendik. Beste albora. Hau ere egin daukat. Etxera denak. Txibiribirin gongon. Berriro tokiontara etortzen naiz. Goitik irteten naiz. Albontan ere, gauza gutxi. Hemen igual. Digin
esku berriro. Jean izena du. Burger Shield Destroy. Zazpi gendu dut. Eta nora baiten da narama. Ez dakiana krono. Lightningekin hauek agatu ditzazken. Ez igual suak bakarrik. Zurik ez daukatu hauekin. Ezin du aura Whirl egin. Hilda dago. Behintzat salbatu ditut. Berrogeita lau ez zer txoreken. Kritiko eta 60 bakarrik, non? Time Hat. Bakarrik. Zos behia. Ateratzeko era bakarra. Hau da. Toki beretik atetzen naiz. Ez dakitena zapatu ditudan. Shelterra erabiltzen dut? Rune Blade. Hori beste entzako izango da.
Izotza... Eta hauen... Gitxo... Kaiser Ar... Nago izango da... Gure lagun honentzako... Doomfinger... Pues que dituzte diferentzia. Vale, hemen lortu behar nuena. Eta hau toki berdina dela dirudi. Eta nik uste du Kaiser Armorrek zer egiten duen. Zertxo ez. Noaz pixkat ignoratzen errel hori. Horrik entzen dio pilo bat igual... Zagitzen jen ondo erasotu dudan kasu hontan. Txera. Ezin du. Ahora bim. Takito. Ahora berriz sakatu dut. Ez dakit, bi aldetatik etorri eta sakatu behar non. Hauek ez daukate susko zerrez uste dut. Dago naiz toki berean. ¿De Alifol? Ah, punta rebel. Una gehiago kentzen du? Oso, una gehiago rekuperatzen du, berrutero eta... Una roita mar gutxi gora dela besteak, antzeko.
Tapiz. Hau alda ireki dena. Hala dirudi. Zer da hori. Igela. Elektrizitatea min ematen dio, nonbait. Ostra, ez dut bizitzarekia, Kure normalarekin. 600 piko, ez du ez da merezi. Listo. Produ gordetzeko tokiren bat egotea, zer bestela? Zer Steam botatzen dut, oza, lock botatzen dut horiek. Segundo berrogeita hamar, kristona gantzen du. 608.
Triple counter attack. Zu askorik kendu. Berriro eta berriro iren badute. Ikuta no. Jesus. Amaitzen. Azkorra dira. Eta bizitza bera dijo. Eskerra kunterra ditugun. Marlek aguantatu beharko luke. Ostra, counter horiek. Counter gabezgoa zinora. Marlek. Bueno, horren bintzat hori egiteko gai ez da. Berriz ez. Nez edazu, aurpegi griseko beste gauza dela bestela. Bizkorra dira, eta jatzen dutiko. Igual normal erasotza beto da. Aurak bat gastatzen du, Horrek ez duen beste kentzen. Ez, horri ez jo. Zergatik jodi horren moreari.
behintzat. More hijo batza lehenengo. Masa eta lehen munen. Gordetzen utzi, mesedez. Hala atzera. Erotu da, horregina. Brothers. Shelterra gastatu dut pixkat ezertarako. Hori behintzat, pikutara. Urdinak ere bai, agur. Eta hori ere etxera. Ez? Ahí va. De un. Brother Conversion Fusion. Agur. Errex.
jolaz, nik esan nuke. Erasotuz, akatzegula dena, ja. Eta beste bat igual. Eta zurrupatzera. Agur, agur. Bigarren saiakera. Aguantatu behar direna. Eso. Hirugarren. Hanik ez zait rekargatu ez zertxorez. Venga, krono. Serio.
Vale, listo. Agatu beharko dugu goikoa. Eta honek agatu beharko dituzke ja denak. Ez dakit ba. Area bomba. Ez dakit zergatik Kronok ez ditu nakatu. Ez duelako erasoa oraindik egin. Zakatuko nao? 77 berriro. Ezinezkoa da. Ez dakit zer esan da. Naiz bai, hau amaitzeko. Eta ya zirela. Counter-attack, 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 counter-attack. Zorionez, kolpe bat eman diot.
Berriz. Agonia. Así lo me dice, ¿no? Mota dice egin behar dira, sobera. Aha. Berreun. Hala. Ez dakit, hemen sartzen badut jaste, iraungo ditu urrengo partidarako? Justo magia kendu dut. Ez dit iraungo, magia nagustuko zula irauten. Claro, bizute dena, kentzen dute bizita pilo bat. Berriro, suba, kentzen dute bizita pilo bat. Berriro ura, berriro suba. Prison Rain, eta etxea ez dut ulertzen dira. Pikutara, berriz. Pikutara berriz. Ez naiz gai irabazteko inorrerik, hemen.
eta jaitsi. Eta maia zigortzen jarraitu, zer... Ez daukat besterik. Zaki denen aurka dudan, batiriko da, bai. Eta jazta, multiple kontrolatak teknik. Eta zurrupatzera. Multiple kontrolatak teknik. Eta zurrupatzera berriz. Ni baino oso azkarragoa dira. Berriz. Eta gainera konfunditu nazakete. Serio bugatu zait.
Ah, ni ere bai. Cago en la leche, pusieron un rebobinatu buja baino lehen eta itzuli naiz konturatu. Random chaos.
efektu hori batzuela ja. Igual no. Guten zaio. Sei, bizitza. Eta da pasatzen ez dudan. Ya está. Osea, erazuzkinet ez super azkar lauek. Bakoitzak entzen dit, egun, eta etxera guaz. Etxera? Hau azkena izatea, zer bestela ez dut bizi daun. Ez azkena izatea. Luminaire. Eskerrak. Hau patazio. Zelan dijo hori.
Gabon. Horentzik ilargiren partez Gabon ilargi zuri ere bai. Hemen abil ordutxo bat pixa galduta, kronorekin. Ez dakia dela nora jo, galdu nahi zuzut. Aurreko ahotsa baju daukat, nere ahotsa propio baju daukat. Horrela ere ahotsa baju daukat. Emaiozu volumen pixkat ahotsari. Nire ahotsa baju dago ez dut ezer ikutu, egia esan. Horrela hobeto baina igo gehiago. Txin, Esaidazu orain, zer moduz? Horrela hobeto? Ahotsa den volumena igo dut eta hitz egiten ari naiz. Ez dakit zergatik, ze ez dut ezer ikutu esate dizut. Baina tira. Orain ondo, ala ez. Ez dakit aldatu den. Posible bada igo gehiago. Ez naiz oso alto hitz egiten ari, baina posible da gehiago igo. Horrela zelan. Ez dakit gehiago igo den. Bueno, igo barko lukeen gehiago, zeren mikrofonoa ia 100% dago. Ez dut... Ez dakit, horrela ondo? Bale, horrela ondo. Horrela jarraituko dut. Besterik gabe, lehengo utzi duen tokian itzuli naiz etorkizuneko tipoen esango dut gaztelura. Akatu dut gure printzesa baitu duena akatu dut. Eta ozeano azpiko tenplura jun naiz. Besterik gabe. Ui. Ze kontatzen ari nintzen? Zer gutxi, jokoan inguruko gauzak ez dudala gehiegirik aurreratu, pixkat ataskatu naiz toki hontan. Izan ere igual akatu naute 3 aldiz edo 4 aldiz toki berean. Luzea, 26 ordu uste du jartzen dula. How long to beat webgunean, eta nik igual dara mazkit 18 oraintxo bertan. Beraz... Oporretan ondo. Egon du naiz baserri batean 2 egunez, 3 egunez, eta duela ordu gutxi itzuli naiz. Egia esan oso ondo, ez dugu ezer egin, jolastu, musean, ez dakit zer, enborrak zu antzako, tximinia onduan, ekonomika eta tximinia piztuta egun osoan, kriston keusaiakin iritsi gera, bino eske bikain, ez zer egitera jungera, oso ondo, bikain, egia esan, oso gustora. Eta deskantxaturik, jaio musa hil bai olako zerbait. Onimusa badago, Onimusa jokua, uste dut hortaz dijoala, ez? Oni uste dut deabrua dela japonesez, pues musaren deabruari
irabazi behartzaio, jokuaren amaieran ustutolako zerbait eta zijoala. Bueno, hau zer da. Elixir bat. Euskal Herriko nimuxa txapelketa hori da. Eta hori. Hori ba. Besterik gabe. Gauza gutxi kontatzeko oso gustora egondu naiz. Ez dute zertxo ere egin. Kenduta, hori. Herrira jetxi gera, rato bat. Dalton, hau da akatu dudala, pentsatu dudana, baina azkenean ez dut akatu. Nengoen oso erraxa izan dela. Golem Twins. Honek, igual akatu nau aurrekoan, ez? Ai, macho maitia. Asi eta ja. Guas, chaval. Emakume hilda ja. Bai, kristona. Geal Ali. A ver, Crono, espabila. Crono hilda, ezta? Joder. Ai, nire unea ere galdu dut. Nahiko zailagoa, Berpizzaile lalen eta baino segitu nakatuko naute. Nola jarraitzen badugu. A ber, babesa horrek babesten gaituen zerbaitetaz. Nahiko zail dire azken momentuko borroka hauek,
Defentsa fisikoa igotzen du. Protect horrek. Ea, zuak zenbak entzen duen. Behin... 1200, ez dago gaizki. Ez dut uste gauzabek askorik kentzen dutenik. Kopiatzen du. Osa, beti eraso behar diot gauza ezberdinekin orduan. Ui, bala, ostra! Ez du bizitzarik lukagia da. Ostra, ze txuro. Hori da... Duela gutxi ikasi dudana. Ultraviolentzia. Elektrizitatea. Gutxira gelditzen ari naiz, Napalm. Zuzko teknikak egiten. Hazen matoia. Oia, bere hasi dire erasoka lehenengo, A ver, luminaria. Jata. Electrodomésticos jata. Ahí va. Hori da ikusi genuen ba. Bate matakatuko aldut. Usantzait pilo bat, botere hau. Luminariarena, oso polita da. Copin Dalton. Ai. Maieran... Vale, hiltzen denean hori egiten duelako. Zein dira gehien gorroto dituen euskal musika taldeak? Zein dira gorroto dituzun euskal musika taldeak? Pues ez dakit, reggaetonien inguruan egiten dutenak. Ez. Topiru. Golem boss. Ez bata bestean atzetik. Coyote aurra y embuto latño mitikoa. Hostia. Coyote aurra
enbuturaino mitikoa. Saibeltz Amerikar karrankariak. Zergatik uste dut euskaratua dagola hori. Coyote aurra. Coyote baby? Coyote... enbutulaino mitikoa. Saibeltz Amerikar karrankariak. Ez ditu harrapatzen. Matxondoaren enbor bete-betean. Badakit txistak direla, baina ez dituz harrapatzen. Matxondoaren enbor bete-betean. Euskaraz o inglesez? Oso urrun zabiltz harrapatzetik, bai. Ez da hizkuntza asunto bat. Enbutulaino mutikoa. Osa, ez da euskaratu duzunik literalki. Berez gazteleraz dira. Buah, fijo ez ditu dara ez da ezagutzen gazteleraz. Matxondoaren enbor bete-betean. Matxondoa, nola da? Uba. Bina. Bina... Euskal talde ezagunak. Ez ni musikaz ni hostias, Bina tronko? Matxondoaren enborra nola da? Tronco de la viña? Abril Lavigne? Abril Lavigne? Es que ez da viña, ez? Matxondoa? Sarmiento. Ez nekin. En todo el Sarmiento izango da, ez? ETS hori. Saibeltza, ni idea. Ez dakit zer den saibeltza. Osa, sai japoniarren labana hori, baina ez dut uste hori den. Amerikar karrankariak. Saia putrea da. Eta putrea da buitrea. Zopilote. Karrankariak zopilotes txirri hauz. Vale. Eta coyote aurra nola da? Nube embudo. Niño nube embudo. Embutulaino ez da embudo. Nubudo. Niña coyote eta... Niña coyote, esan dut. Niña coyote eta chico tornado. Hori ez dut behin ere entzun. Niña coyote eta chico tornado. Ni idea. Ez dakit zer den hori. Ezagunak dira, beraien etxean. Eta besteak, ez pentsa... pilo bat ezagutzen ditudanik,
Ba, sentitzen dut dio, nire musika boterea oso urria da, eta zaila egiten zaizkit hauek harrapatzea. Nekin zertzen, ze ostrasen zopilote, eta ez nekin machondoa zela hori. Sarmiento. Yo no miento. Agur, nu. Oendik etzai ditu argi zer diren nuak. Bueno. Bueno, a ver. Profeta, ni uste magus dela. Beraz, uste dut bere agertzeko unea iritsi dela. Red Knife. Ez digute pasatzen utziko. Zer da datorrena? Labos. Aha. Eta agur. Eta agur. Imaginatzen dut hau galtzeko borroka dela. Ei, haupa norbait eskerrik asko oldarraldi horrengatik. Hau zen magus, banengoen ba. Ez dut uste hau da monstru, azkeneko munstroa, labos hau. Oldarraldia eskerrik asko norbait. Zertan zen biltzan norbait. Errelebo jendetxua. Tenchu. Tenchu? Hoi zer da, estrategia PlayStation bian? Osa, sigilo estrategia jokoa lago zerbait, ez? Sigilo PlayStation batean. Ah, vale, PlayStation batean. Noa den txu. Pentsatzen nuen PlayStation bia izango zela. Bueno, que pasa, erregina? Ez dut uste labosek nahi duenik erreginari kaso egin, ez?
Zer egin dezaket? Ulergarria. Venga, borroka bizia. Esan didazute erasotzeko eta orain stop krono. Zer da hori? Krono desagertu da? Genkidama edo... edo txao zen auto suntxitzea. Krono, non dago krono? Ez dut uste hildenik. Espero. Magus pentsatzen. Eta hor gelditu den hori. Hori izan behar du kronotaz gelditzen dena, ez? Itzultzeko aitzakia. Hemen labos irteten da eta dena pikutara. Ez zen polita grafiko. Hala, hala. Piun, piun. Ose ondo egina. Orain zer? Stage 1 denial. Ezin du izan. Boom. Hau salbatuko dira edo dena gainean eroriko zaie eta pikutara. Tsunami. Itxu dauka pikutara dihoaztela. Ze polita. Ze polita munduaren amaiera Super Nintendoan. Huh. Ez dugu beste inora aurkitu. Ocean Palace Disaster, Irla hontan. Bueno, behintzat gure nabea mantentzen dugu. Hau zurea behar du izan.
Vale. Holako zerbait, oraingoz. We need frog. Last Village izena du. Eta Ether pues ditugunak. Eta horratzeko hori itzuli beste batean. Nik atzera jo nahi nuke, horren atzera zituzten. Ja. Some people had such a stone. Eta nik hori daukat, Moonstone badaukat. Ez dirudi daukatenik. Ugarte hontan gauza gutxi. Mira. Ezin duzu Nidorin evoluzionatu, Moonstone horrengatik. Oso melankolikoa, oso polita, baina gauza gutxi egiteko hemen jada. Eta ez zindu sikiera horra mugitu barkatu. Igual hemen barruan commons. Magia gabe gelditu dira. Ahorralo. Zer, barkatu? Tipo honek ez du amaitzen. Eskerrik asko zitalko oldarraldi horrengatik, mila esker. Daldon tipo honek ez du amaitzen, Kingdom of Dalton, kaixo ekaitza, zelan, zertan aritu zerate zitalkorenean. Forgive me father amaitu, oso ondo. Eta, zenota, zitalkoren analisietan, 0-tik 10-era. Dugu. 8 edo? Ondo.
Ei. Dena galdu dugu. Harrapatuta gaude. Hemen ere baduzte ordu batzu, bai. Nik esango nuke ja, zazpi ordu, 18 ordu dara matza dela, eta 26 bat dira. Igual pixa gehiago dara mazkit. Bitu, honek sobrebitu du. Eta ze, nora ju naiteke orain. Probatu hor duzu. Ekaitzan karkarkar. Bino, amaitu dago ja da, o... Utzi bukatzen nago. Horregatik nioen. Ez daukat. Harrapatzen bagaituzte, kakazarra. Ibili badabil. Men... Zer, hau zer? Igual ate bat izango da. Aurrera hoi direki daitekena, edalako zerbait. A ver... Ai, ama. No entiendo. Osa, hortik ikusiko naute, ez? Eta hemen dagoen gatxarroa, ere bai? Horrek zebatik ez nago ikusi? Ze zentzu dauka honek. Urbiltzen ba naiz, ikusten diate. Zer dire itxuak? Pues ez. EU. EU zer? Ikuste, indutela harrapatu izan bagintuzte bezala, pero... Lehengo toki. Ai, ama. Mesedez, ateran azazu tortura ontatik. Zuna tortura. Eta hemen ere? Askoz gehiago. Ai, ama.
Jende hori, dantzan, hemen. Ez dakit lehengo tokia den, edo ez? Eze zentzu dauka. Horrek? Nola harrapatzen gaitu? Batementxatuko beziatik kanpo, 10. aldiz ikusten ditu zerbait egingo luketela horren inguruan. Ba, ez ba? Hola. Barrutik ikusten ariko banintz bezala da. Bai, guztiz, Metal Gear Solid. Bale, bino nora heldu behar dut. Bale, oso ondo. Ba, eta hor, no, ez dakit. Ja, berdin ikusten haute, ez? Haupa, TF, zelan. Ni pixka galdu naiz, hementxe bertan. Ez dut, hau oso ondo ulertzen. Zerbait egin dezake? Bixa, B, no funciona nada. Hau, hemen berdina ikusiko dut, iaia. What is this? Zer zentzu dauka, ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Uste dut publikoaren komodina bardetela. Modunek ez nago ikusten. Gora ezkerrera susmatzen dut. Gora ezkerrera. Gora ezkerrera susmatzen dut. Gora eskumara. Nolatan? Hori? Uste nun igual azkar jundan indutela harrapatuko. Me equivoqué. Hortik esan ez du. Igual transporta erabiliz bien aurretik igarotzeko. Un poco mal. Bueno. Ajá. Ez dut ulertzen.
Gelditzen maldi banaiz, harrapatzen nagonek. Ni senpana. Ez du zentzurik. Goiko bi hoien aurretik. Hau. Handik ezkerrera. Hau lehengo tokia da. Hor sartu naiz uste dut. Ez? Ez du zentzurik. Ziberez, toki guztitatik jo naiteke. Ez du ajola nondi geizten nahi zen, toki guztitatik. Iritsi nahi dake alde batera edo bestera. Ulertzen zuena ze ostra egin behar deten. Ate guztietan sartu naiz, uste dut. Ziurrenik ez da horrela. Eskapin, ojo, hori zela igual, Ez kaso egin, vale? Txoin. Frogs equipment back. Nire mezok ez ziren bidali, baina hala ere etzen horrela. Dena den, honen ekipamentoa itzuli da. Equipment. Bueno, ba zerbait. Pues hau izan da, el gran churro. Zorain ze eraso ditzazket nire etxaiak. A ver.
280 eta pikutara. Eskerrak frogenak aurkitu ditudan edo frog lehenengoa jarri dudan, ze bestela besteen eraso fisikoarekin Basher. Pues Basher que no. Mobintza jolasten ari naiz berriro, ze Ez Marlek eta Lugak ez dut erasotzen. Ez zaie erregeneratzen denbora, fijatzen bazera. OBS-en redukzio noiz iragazkia falta zaizula uste dut. Zer dela eta Frogekin esaten dut. Frog badu magia. Gaizki entzuten da, nik entzuten dut perfecto. Zarata entzuten da. Ze zarata entzuten da? Bestek entzuten duzute? Zuzera zarata jokoko datxo. Fum, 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 fum. Hori jokoaren zarata da, bai. Orain entzuten da? Eta orain aspiragailua entzuten da? A que me mata. Esan nuke baietz. Eta bestek entzute duzue? Nik gero... Nik jartzen ditut nire mugikorrean eta entzute ditut perfecto. Jartzen dut audioa nire nabigatzaien eta entzute dut perfecto. Items back, norenak? Ez dut aldatu. Items. Ez norenak ez items, bakarrik. Hori da ze esan duzu, entzuten dela oraindik? Edo hori zela?
Edo zuzera. Igual zuzera. Hemendik etorri naiz, ez? Eske, raiatzen dit pixkat, ez da? Lehenengo aldia esan didazuna olako zerbait. Está jodido esto, eh? Entzuten jarraitzen da, edo? Gainera katu naute. Después de todo esto... Mikroa da. Vale. Igo dut mikroa pilo bat eskatu didatelako. Eta lehen honekoan bastante jugo. Eta entzun behar zen arazo hondirik gabe. Orain entzuten zaitu baita ere? No, a ver. Orain entzuten da asko, entzuten zait neri ondo, edo ez, orain dago leno zegon bezala. Igotzeko eskatu aurretik. Kaixo, eta orain, zelan entzuten zait? Jarri diot noise reduction, orain perfecto. Jarri diot noise reduction OBS-koa. Ez dakit zelan entzuten den, OS. Rato bat utziko dut horrela. Itzali eta piztu hainbat alditan probatzeko. Zuek esan, nik itzaliko dut. Orain bai, orain ondo dago. Vale, pues... Eskerrik asko, eta sentitzen dut, titalko, zen ez nuen ulertzen, orain arte, esaten zenidana. Behin baino gehiagotan esan didazu berdina, eta ez nekien nola soluzionatu.
Baina, bueno, orain ondo entzuten baldin bada, eta zera esango dut. Audia, ala ere zitalko gai bat ustean ere, ozentasun artez naiz konturatu ere egin. Eta git, oituta igual. Ez que zitalko behin baino gehiagotan esan dit, eta nekin zer egin. A ber, hemen zeo zer egon beharko luke. Bueno, behintzat postu nau, pentsatzen nuen baino errazago izan dela, ze OBS-en jarri daiteke efekto hori, noise reduction edo hori, iragazkietan, mikrofonoan, eta, bueno, ondo entzuten baldin mazait, pues, posten naiz, perfecto. Dirudenez zitako junda, nitaz ja aspertuta. Ei, dirua. Pentsatzen batez akatuko nula baino, ez? Altxor kutsauen baten barruan krono aurkituko duzula? Ez dut uste. Ez dut uste. Ui? Nik uste dut krononako itzuli beharko dugula toki berera delako zerbait. Erabili dezaket magia, bino kanpo. Osea, Marle eta Lukaren magia erabili dezaket borroketatik at. Osea, fijatzen bazara, Marle eta Lukaren barra ez da igotzen. Baina imaginatzen dut bietako batena izango dela. Itemak goian daude, ez dakitze gehiago geratzen zaidan. Dirua baldin badu jada, Lukasekin ben bak. Bueno, ba, Luka badugu. We are lucky. Bite the dust. Lip slash. Dual tech red pin. Red pin norekin izango da. Hemen da suntxitu nautena denek, ez? Marlek ez du borrokatze ez duelako nahi hori da. Mira, Luka MVP.
Baina, hau ere ez da, nahi genuen tokia. Baina ez dago ezerrez. Goiko guztia egin dut jada? Marlek behintzat senda dezala jendea. Denetan sartu naiz. Hemen ez. Ondokoa ere apuntatu da. Bam! Mira Marle hor eskuak atzen ditula. Ondokoek borrokatuko dute nere gatik. Bixentek entzan du horrek, Hau izan behar du Marlerena. Ei... ez dut itemik. Ateri egiten da. Dual ez dakit zer ikasi den. Eskerra bizitza gutxi duten. Bueno, Marle, egin zerbait. Ez dut zertan gastatu behar ez da ere magia asko. Vale, iten guztia ya. Itengo todo. A ver, esate duten. Bai. Ez dakit zer bugatu da, Vale, eta ze espero du nigandik honek.
Aha. Asmatzen ez badute, ez dute zer erabili. Sartu dire. Marlek parre egiten du, faiatzen du bakoitza self-destructor. Ez dut ulertzen. Bai, pena eman diet. Eta... ze? Zein behar dut? Antipodas bi, horrek enduko du pilo bat. No sense. Eta zein behar dut bota. Ez dut ulertzen, zein behar dut, denak suntxitu, hor daudenak suntxitu? Zuzenean botatzen du lock all hori. Eta lock all. Suntxitu egingo da. Ezingo dut bota, agur, mundo cruel. Imaginatzuz, faiatzutela pilo bat, egal batean gaudelako. Barra egiten du Marlek. Bueno, autosuntxituko dira. Ez dute zerkentzen. Eta gu hemen derrizaz. Zeo zer badator. Olako bat. Golem bossa.
Lau? Mira, hor dauka. Bosaren bizitza ez da agertzen. Igual Lucaria posible dut kendu bizitza ikusteko objetua. Ze total, bosenak ez ditut ikusten. Bost. Golem, boss, bi zer. Zer esan nahi du esaten ditun zenbakiak. Bat? Nik uste du bera bakarrik hilko dela. Zer nagoela sortzen. Eta da pixkat parre egiteko. Eta junda. Aerodalton imperiala. Stop the music. Mira ze guai efektu hori. Ei. Salto egin du. Bueno, benetako borroka izango alda hau. Gorrotu dut hori. Biak kompatibleak dira, no?
Guapo zer, historiaren zati hau. Gara antipoda bi. Bai. Mila mesedez. Me hace. Opposite magic attack. Venga. Hau antipodak. Igual ez da oso ideia ona, ez? Golem bosa hor jartzea. Sartu? Hain sakaten, ez dakit sakatu behar dudan gehiagotan. Indarra eduki behar da, horako nabe bat suntziteko bitirotan. Ai ama. Tixilla. Eskerrak luka dugun hor, konpontzen. Kronok norbait nonbait egon behar du, bai bakigu. Sonic Arrow. Shockwave, dino, badituzte, ja. Kaiser Arm. Badituzte. Hurricane. Ion Suit. Bastante igotzen dira, Igual merezi du. Buen bentsat gorde. Logeita marratiz gorde dut.
Bai, hau izango da etorkizunean lortzen duguna. Suspicious on the north. Krono izango zen. Iparraldean lehen ikusi dugun alderdi hortan hemen igual Krono. Ez, Magus? Magus. Aurra izango zen bera, ez? Eta itzuli zen gero, segurazki. Claro, osea, bi aldiz asmatu dut. Bai aurra eta bai profeta biak magus zirela. Eta horiek izango dira Mertxol, Gaspar eta Baltasar. Profeta zeu izango zara. Krono bezala? Txala, txala. Osea, Magus eta Krono pertsona bera dela. Ez dut uste. Eta azkena, hau da aurkitu ez duguna, Gaspar. Gaspar da amaieran dagon eta laguntzen gaituen pertsona orduan. Beti asmatzen duzula profeta zarelako. Ah, joe. Batzutan ez dut bat bera ere harrapatzen. Claro, geroz eta lehenago labos inbokatu, orduan eta indar gutxiago dauka. Zentzua du. Bia ze guai animazio hori.
Zergatik daukaten bizitza gutxi. Bastante gehiago kentzen diot, bino... Egiten badit botere arraroren bat, me cruje. Hori bikoitza. Opa, frog. Zenbat bizitza dauka magus honek. Opa, frog, zenbat kritiko sartu dizki baina da, Manekien. A ver. Oraindik hemen, bai, joko ez da finala, ez da hurbildu ere. Zer da hori? Irabaziko dit. Ez, irabazi dit. Berriro ere, galdu dugu. Serio? Judas? No me judas. Jo, eta dena da... Dena honengatik ez horreibitu ekaitza izutu nauzu eta nik ere pentsatzen nuen historia jarraituko zuela. Zaren guztia entzun behar dugu berriz. Igual esan diez aioket ez dudala...
bere aurka borrokatu nahi. Denen honekin gertatzen zait pixkat, historia askotan gertatzen zaidana, hitz egiten dutenean hitz egiten duenean zerataz, denbora itzultzeaz eta hola. Magus juntzen iraganera eta itzuli da Labos itzuli aurretiko etorkizunera, en fin. Honek zer kentzen dion? 600. Ez du merezi, porque hostia normal batekin zenbat kentzen diot? Berreundalaro gehi, bueno. Buelta ematen dio, jartzen dio Kuenkara begira. Pam! Atzera. Salto. Eta 600. Ya sigera txorakeriekin. Macho. Frog. Gure frog maitea. Bez pasanatuko naiz. Behin. Discord esan bezala menua nabigatzen gero. Jakin behar duzu, zer egin nahi duzun une oro. Bestela, bai. Osa, jakin behar duzu non dagoen dena. A ber, azkenean ez dira inbeste abilezia. Ahi barrera juntzait.
Bino bai, menuarena kontutan edukitzekoa da. Bostegun. Ezin zaio asko gelditu, ja. Venga, frog. Tix. Bim. Ánimo, frog. Está maitzen. Bai, 600 piko, baina zenbat adizkendu diot 600 piko. The fucking hero. Barrera juntzait. 3 bakarri gelditzen zaizkit. Horrek enduko dizkit 80. 84. Venga, frog. Bim. Ez da katzen. Zenbat bizitza dauka honek? 80. Venga. Me ha gustado. Cyrus. Miley Cyrus. Defeat me and you will break the curse on frog. Gaspar bilatu, the guru of time. Amuletoa. Zer ditugu 10 terdiak. Ba, nik igual hemen utziko dut. Oraingoan. Ez dakit hemen barrier batzuk ditugun. Osongi etorri zaizkidanak. Full tonic. Mid tonic. Full tonic. 500 HP. Gutxi batzuk erosi behar dira. Vale. Shelteroa espa, gorde. The time egg. Eta oraingoz listo nik esango nuke. Pixka nekatuta nago. Igual bihar ez dakit goizean animatuko naizen,
3 ordu terdi egon du naiz. La virgen. Listo y guapo. Like you. Ekaitza. Pues eskerrik asko. Hemendik pasatzareten guztioi. Ni afaltzera ni joa. Eta ez dakit, bihar igual beste ratotxo bat egongo naiz. Edo ez. Baina gustatuko litzake behintzat datorren astean amaitzea. Ea hala den. Ale, eskerrik asko. Zaindu, beste atarte. Eta Gabon. Aio. Badago inor zuzenekoan? Ez daukat inornik. Bada inor? Inorrez, oso ondo. Orduan bai, Gabon eta horrengora arte. Aio.